Epaiketaren azken saioa defentsen konklusioekin hasi da. Besteak beste esan dute poliziaren zaintzapean inkomunikazio egoeran akusatuek egindako deklarazioak ezin direla frogatzat hartu. Haber sido sometidos a maltrato, haber sido sometidos a tortura, amenazas y a coacciones en el tratu txarren eta mehatxuenpean egindakoak izan zirelako. Abokatuek akusatu guztien absoluzioa eskatu dute. Gauza bera egin dute Euskal Herritik babesa ematera etorritako 100 lagunek eta Amaiur, Geroa bai, IU eta Eskerra Republikana alderdiek ere bai. Alderdi horietako diputatuek salatu dute epaiketa politikoa dela. Gazteak kriminalizatzera jotzen du. Baina ez hori bakarrik, gainera neurririk bortitzenak erabilita, inkomunikazioa aplikatu eta torturak erabilita, eta hori estatuak konstienteki egiten du. Eta torturen salaketen harira erantzunkizunak eskatu dituzte. Epaiketa arratsaldean bukatuko da. Akusatuta jarraitzen duten 16 gazteek epaimahaiaren aurrean hitz egiteko azkeneko aukera izango dute orduan. Haientzat fiskalak 6 urteko espetxe zigorra eskatzen du talde terroristako kide izatea leporatuta.